Bueno, ni Urtzi Ugalde naiz, Edurne Ugalde Zubiriren semea, eta bueno, ez naiz idazlea, ez naiz marrazkilaria, ez naiz artista ere ez, baina, bueno, saltzerotzat du nire burua, eta, bueno, tartean, gauzatxoak egiten ditut, ez? Artefaktua izan da horietako bat. Nire bizitzan, bueno, lan egiten dut Izarkom telekomunikazio kooperatiban, kooperatibismoari lotuta egon naiz ia nire bizitza profesional guztia. Alde Zaharrekoa naiz, baina Herriberan hemen bizi naiz, bizi gara, seme bat daukat. Eta bueno, nire afizioak ere badira diseinu grafikoa eta horrelako saltzetan ibiltzea eta aktivismoan ere saiatzen naiz ibiltzen. Eta hori da pixka bat nire bizitza. Amaren heriotzaren urteurren honetan aurkeztu dugu ama artefaktua. Hau izan zen berez opari intimo bat, ez zeukana beste helbururik, baina gero poliki forma hartzen joan dena eta bueno, bai forma hartze horretan argi neukan, urteurrenaren testuinguru horretan zerbait ateratzekotan hor nahi nuela, ez? Atera. Eta orduan, bueno, horrela egin dugu, urte bat eta gero, eta bizkat omenaldi bezala ere amari, baina baita ere heriotzaren eta minbiziaren gaiak kalera ateratzeko helburuarekin. Bueno, hemen artefaktuan edo liburuzkan 3 atal edo daude gutxi gora bera definituta. Erdiko atala da amari agur prozesuan oparitu nion hori, kuadernotxoa. Eta gero aldeetan nolabait ikusten genuen garrantzitsua testuinguruan jartzea, ez? Orduan, bueno, badaude beste forma bateko testuak eta edukiak. Eta tarteko horretan dela, bueno, pixkat garrantzitsuena, horre nahazten dira poematxoak eta marrazki abstraktuak edo garabatuak azken fine. Hitzaurre bat ere badu, Jon Maiak eginikoa, eskatu niolako agur prozesu horretan, animatzen bazen bere ekarpena egiteko eta ilusio handiz jaso zuen eta jaso nuen nik bere baietza. Eta liburuan edo kuadernotxo horretan poemak ere dituzte bi alde bezala. Alde batetik, nik agur prozesu horretan egin nuen asko retrospektiba pixka bat, ez? Nik egindako lan ezberdinak eta gordetan nituenak, atera nituen, sekula amari inoiz erakutsi ez nizkionak, ez? Eta ikusten nuen oso garrantzitsua, agurtzeko baita ere eta omentzeko, esatea, hau ere egin dut nik eta gai hauek ere landu ditut, ez? Gai horiek dira gehiago maitasunari edo sexuari edo lotutako gaiak. Gainera igual normalean deserosoak direnak etxera holan ekartzeko eta verbalizatzeko. Eta orduan forma hori, ez? Poema forma horrekin edo bai lagundu ninduela berari hori esaten. Ze bestela igual ez nizkion esango, ez? Hori alde bat litzateke eta gero beste aldea bai da amari diagnostikoa egin eta gero, hau da, bera biriketako minbizi metastasiko bat diagnostikatu zioten, eta, holako hasierako sok horretan eta hortik irtetzen ari nintzela, ezin egon horrek sortutako testuinguru horretan nik ateratakoa, ez? Nire barrutik ateratakoa, eta badira poema batzu berari zuzenean zuzenduak, ez? Eta marrazkiekin badira, bizitzan egin izan ditudan akuarelatxoan eta gero rotulkiekin eta lagunduta eta egin izan ditudan gauzak helburu jakin bat gabe, baina ez nizkionak ere erakutsi, orduan esan, bilduko dut dena eta oparituko diot. Opari horrek bazuen ere, edo bazituen beste bi elementu alde batetik, bideo montaje bat, gure txikitako argazkiekin eta bizitza osoko argazkiekin eta musikarekin egindakoak, eta gero Jon Maiaren ikuskizunerako 3 sarrera. Eta polita izan zen, dena batera eman nion, ama geratu zen zer da hau, ez? Bastante flipatuta, hasieran, gero oso eskertua eta oso polita izan zen, ez? Gainera hori, eman nion ale bat berari eta beste ale bat Jon Maiaren ikuskizunera zijoanean, Jon Maiari berari emateko eta egon ziren, besarkatu ziren eta oso polita izan zen. Horrela sortu zen proiektua bera. Niretzat aurredolua edo ez, holako fase bat izan daiteke, azkenean da, edodoluaren parte baita ere, ez? Azkenean da, norbait galtzen duzunean edo norbait galduko duzula
dakizunean, ez? Orduan, zentzu horretan, ezin egon horrek sortu zuen, edo eman zuen aukera baita ere hau egitera, ez? Eta niretzat bai izan zen modu bat ateratzeko. Ez naiz identifikatzen artista bat bezala, baina artearen bidetik edo arteak bai eman zidan, arnaz leku bat eta leku bat ateratzeko, ez? Autoterapia hori egiteko, ez? Bai egiten nuela edo egin nuela terapia psikologikoa profesionalekin eta gero talde terapietan eta parte hartu nuen, baina gero etxean norberak egiteko lan horretan bai izan zela oso importantean niretzat. Eta hor, ez dakit, energia kreatibo bat bai sortu zela, lehendik igual ez zegoena, edo zentzu bat eman zion, ez? Aurretik egindako lan guzti horiek batzeari edo batzeko momentu horreri, ez? Eta, polita izan zen. Opari bezala sortu bazen ere, claro, gerora, ez? Amak 22 aste, ez? Dira pixka bat diagnostiko ematen dutenetik, eutanasiaren bidetik hiltzen den erarte, edo hiltzen dugun erarte, hau aurkezpenetan eta ere, ez dakit oso ondo nola definitu. Baina 22 aste horiek eta gero batez ere esaten eta honekin zerbait gehiago egingo banu, ez? Eta bai hil eta gero egiten dudana da, 8 bat lekutan, kuadernotxo bera, baina modu anonimoan, nire izenik gabe eta amaren izenik gabe eta hori, utzi leku ezberdinetan, igual gure txikitako etxeko portalean, uda pasatzen genuen herrian, onkologikoan bertan, nire txikitako eskolan, kuadernotxoa loretxo batekin, ez? Eta gero, amaieran QR bat, norbaitek nahi bazuen iruzkinen bat, edo anonimoa ere jarri, eta polita izan zen, ze jaso nuen baita ere hortik, ez? Eta horregatik da, metamorfosi natural bat, azten dena nire intimidadetik, baina derrepente irikitzen naiz. Irikitze horretan sentitzen dut egiten didala arintzen dudala nire mina, ez? Eta autoterapia horretatik ausoterapia izatera bidean doan zerbait nabaritzen hasten naiz. Eta gero Inurri elkartea ezagutu nuen, maite mindu nintzen proiektuaz eta bota nien ere harria esan nien. Usten duzu lagungarri izan daitekela beste norbaitentzat edo Inurriko bazkidentzat eta, hau bidaltzeko eta bar. Eta, beraik segidan antzuten diate, baietz eta ni animatuko banintzake, berei laguntzeko prest zeudela, zabalpenean eta hori, ez? Tartean ere nire senide eta lagunekin bizkat konpartitzen dut ere proiektua. Eta hori, jasotzen dut gauza oso polita bueltan eta horrek animatzen hau pausoa ematera, ez? Trintxerako lagunak ezagutzen ditut baita ere, oso proiektu polita baita ere, ez da argitaletxe, ez dakit, formal bat. Eta leheneko kafe hori ere gogoratzen dut, ez? Esan ez, ni ez alantzekin, ez naiz idazlea, ez naiz marrazkilaria, errepente ateratzera gauza bat, eta ematen dit reparo, ez da, esaten dut, lasai gu ere ez gara argitaletxe bat, eta esan non aurrera honekin, ez? Orduan, horrelako gauza polita suertatu ziren eta joan zen orduan proiektua aldatzen eta metamorfosi horretan heldu garen puntura arte. Azkenan nire barnetik ateratzen den gauza bat, baina konpartitzerakoan besteekin, sentitu duana ere niri laguntzeaz gain beste batzuei ere laguntzen ari nintzela, ez? Eta horrela esan da ere. Beraiek orduan, ez dakit, ez? Hau ere feminismotik eta edaten dugun gauza bat ere bada, ez? Pertsonala kolektiboa da, edo intimoa edo individuala politikoa da, eta horre ere salto hori egitea ere importantea izan da, ez? Ez da izan bakarrik, proiektu pertsonal bat, baizik eta ere aldarri bat, edo modu bat ere, heriotzaren gaia eta minbiziaren gaia ateratzeko, ez? Igual dira gai batzuk hor daudenak, oso presente daudenak, pentsatzen duguna baino gehiago, baina ez ditugu ekartzen lehen lerrora, ez? Eta nahi genuen hori atera, eta hor dauden tabu eta ertzez berdinak ikutu, eta denon artean pixka bat ere saiatzen biguntzea edo borobiltzea, ez? Eta kritikoak ere izatea horrekin. Ama militantea zen, edo plurisaltzero bat ere, aktivista, eta
Eta, bueno, hainbat lanetan ibilitakoa, ez? Auzoan eta Bilbon eta bar. Eta berak orduan bere bizitzan ere aske bizi nahi zuen, ez? Eta era berean, hau gainera etorri zitzaigunean, berak hasiera-hasieratik aske hiltzeko autua hartu zuen. Alde batetik, gaixotasun terminal bat izakeran, eske zeukan zentzu askorik, tratamentorik edo hartzea, ez? Horren baten zioten 3-12 hilabete arteko horkila bat, eta berak zentzuzkoa ez zuen ikusten, ez? Gaixotasun hori tratatzea. Eta gero bestetik, gaixotasun horrek edo tratamendu horietatik menpekotasun bat sortuko zitzaiola ikusten zuen, eta berak ez zuen nahi ere sama hori bestengan utzi, ez? Orduan, iruditu zitzaian oso postura arduratsua, oso postura solidarioa bere partetik eta kritikoa, eta ez, aske bizi bezala, aske hiltzeko apustu hori, denok errespetatu genuen eta denok defendatu genuen, ez? Eta orduan, eutanasiaren bidea hasiera-hasieratik aktibatu zuen. Gure zailtasunak izan genituen, ez dut esango erreza izan denik, baina, azkenan lortu genuen. Ze oraindik, klaro, eutanasiaren legea 2021koa da, oso lege gaztea da, eta falta da formakuntza asko eta falta da ere bildur asko usatzea, ez? Eta, geroz eta kasu gehiago daude, eta amarena ere beste bat izango da, beste batzuei ere lagungarri egin alzaienak, ez? Eta oso polita ere bere horretan, ez? Planifikatu ahal izatea. Agurra esatea ondo dago, baina agur hori gainera planifikatzea, elkarrekin planifikatzea niretzat izan da izugarria, ez? Batzutan, surrealistatzat ere hartzen nuen edo pixkatea arraro, baina hiperrealista ere eta oso polita bere baitan, ez? Amarekin, ez dakit, tanatorioan zer egin nahi genuen, berarekin adostuta dago, kartela, ez? Berarekin adostuta, jarriko genuen musika, playlista, ez dakit, ez? Elkarrekin egindako lan bat izan da, eta hasieran igual biok geunden reparo pizka batekin, baina sartu ginenean bete-betean hori planifikatzera, nik uste dut hori modu supernaturalean egin genuela, eta oso polita izan zela, ez? Eta, aparte, gero, egin behar ziren tramite guztiak, kudeaketak, etxeko kontuak, asegurua, mila papele hor zeudenak, eta horiek ere abordatu genituen elkarrekin bera hil baino lehen, ez? Orduan, berak utzi zuen, dena supererrez, eta alde horretatik izan da niretzat eredu bat. Amak bizi izan ditu ere bere zaintzaren partean, ez? Bai familien eta bai lagunekin beste gaixotasun oso potente batzuk, ez? Degeneratiboak eta minbiziarekin lotutakoak eta tokatu zaio egotea beste aldean, ez? Orduan nik uste dut horregatik bera hain gertu eta hain argi zeukan ze bide hartu nahi zuen hasiera batetik. Zaintza zaindu behar gara, baina punto baten duintasuna galtzen duzunean, pertsona bezala aske ezarenean, hori lur hori ez zuen nahi zapaldu eta argi zeukan, ez? Eta hori izan da ere guri gutxitako pari bat eta eskertzekoa. Gure sistema publikoan, osasungintza sistema publikoan, badakigu nola dagoen eta gauza asko pendiente daude. Baina esango nuke gainera, heriotzarekin lotutakoak gaudela oso astapenetan, ez? Eta behar da lan asko egin. Lan asko egin, prebentziotik hasita, lehen arreta, eta gero espezializazio guztietara, onkologikoan egia da eskarmentuagatik eta asko landuta dagoela. Zaintza eringarrietan ere dutelako hain presente oso landuta eta hori nabaritu izan da eta hori eskertu izan dugu. Baina, oraindik daude hor zalantza asko, ez? Eta adibidez eutanasiaren edo heriotzaerako laguntza duinaren prozesua abiatzea edo norrekin ezin duzu hasi. Egia da legala dela, egia da zuk tramite hori eskubide osoz hasi dezakezula, baina bide lagunak ez dira inbeste. Eta orduan hor gertatu daiteke pilota hori joatea pasatzen, hartzen duenak hartzen duen erarte. Eta orduan, hor ematen dira egoera pixkat deserosoa. Baina, ulergarriak baita ere, azkenan behar dena da inbertsioa pertsonetan eta inbertsioa formakuntzan, eta etorriko den gauza bat izango da, ez? Baina oraindik, asko dugu
egiteko. 10 artefaktua kaleratzearekin batera, Inurri elkartea eta trintxerako lagunekin argi genuen gauza bat, eta zen, gai hau plazaratzea nahi genuena, ez bakarrik liburu aurkezpen olan ohiko batzuk, baizik eta aurkezpenetan ere jendeari ematea parte hartzeko bidea eta askatzeko bidea. Eta hainbat aurkezpen egin ditugu, Durangoko azokan oso txikia izan zen, gero Usurbilen Inurrien egoitzan oso polita izan zen. Auzoan Aldezarrean egin genuena, gainera oso borobila eta omenaldi moduan ere baliatu genuen. Gasteizen, Baionan, Iruñan, Zeanurin egingo duguna baita ere, eta oso potentea izaten ari da baita ere hori, ez? Jasotzea jendearengatik, aparte eskerrona eta lagungarri izan zaiela, beraik askatzeko eukitzen ari dira denbora hori, ez? Beraien ekarpena ere egiteko, ez? Eta, asko egin dugu negar, asko egin dugu barre baita ere, aurkezpenetan. Baina batez ere lortzen ari garena elkarrekin, ez kuantitatiboki, ze ez dira etorri masak liburu eta gai hau jorratzera, baina bai kualitatiboki oso indartsua, oso energia pilo bat bildu zen, eta normalizatzen hasi ginen gure zirkulo txikietatik gaia, ez? Bai heriotzaren gaia eta bai minbiziarena, ez? Azkenean, jakina badakigu, edo hori esan digute, adibidez 3 pertsonetatik batek izango dugula minbizia, izango dutela minbizia, baina gutxi hitz egiten dugu hain errealitate gordin horretaz. Eta orduan heltzen direnean egoerak, heziketa hori ez dugunez, eskolan, ez etxean, ez kalean egiten, beti biluzik sentitzen gara, eta orduan, bai beharra ikusten genuen hori lantzeko. Artefaktuan bertan, amari emandako pariaz gain eta testuinguruan jartzeko astekariaz gain, bitxikeria batzuk ere edo sorpresatxo batzuk ere agertzen dira, tartean ere Mafalda agertzen da, amak oso maite zuen Mafalda, eta Mafaldaren esateko erak eta ateratzeko gaiak, eta gero baita ere, olako playlist bat, 76 kantekin, amak bizi izan zuen urte bakoitzeko kanta bat, eta berari gustatzen zitzaizkionak, niri gustatzen zitzaidanak, edo eta gerora ere nik bera gogorarazteko edo gaiarekin lotuta dauden kantak ateraz. Hartu kantu hau, maite zaitut baten gisa, maite zaitut baten gisa.